Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur azaroak 11 astelena bi elkarrizketa izango ditugu. Alde batetik, Mikel Bezunarterekin egongo gara Iratxe elkartetik datorrena. Iratxe elkarteak 45 urte betetzen ditu aurten eta honen inguruko ibilbidearen inguruan eta nola ospatuko duten urteurrenaren inguruan hitz egingo digu. Eta beste alde batetik Maiterekin egongo gara Goizargi elkartetik datorrena. Goizargi elkarteak Rekordarte ziklo kulturala antolatu du urriaren 30-tik abenduaren batera eta honen inguruan hitz egitera dator. Baina hauekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean 1918an Lehen Mundu Gerra amaitu zen. Urte batzuk geroago, 1979an Mikel Arregi Marin hil zuen Guardia Zibilak Etxarri Arana zen. Egun berean, baina 1982an Iparretarrak talde handiak eragin zituen Landetako Aizek herriko subprefekturan lehergailu batekin. Eta bukatzeko 2007an Carlos Palomino gazte antifasista hil zuen militar neonazi batek Madrilgo metroan. Gaurko lerroburuak ikus ditzagun orain. Nafarroak berritu eta hobetu egingo ditu emakumeen aurkako indarkeriaren arreta eta prebentzia koordinatzen dituen erakunde arteko akordioa. Nafarroako kirol jokoak bere ediziorik inklusiboena aurkeztu dute. Iruñeko udalaren aurrekontuen inguruko akordioa aurkeztu dute udal gobernuak eta PSNek. Urroz bilak bere azoka tradizionalak berpiztu ditu 100 postu baino gehiagorekin eta hitzordu gastronomiko handi batekin. 3 mugak erakusketak Mali, Burkina Faso eta Niger arteko mugetan gertatu den suntziduraren berri ematen du 75 argazki eta azalpen testuren bidez. Antsoaingo kultur aroa indarkeria matxista eta sexuala etxean hitzaldia azaroaren 12an arratsaldeko 8etan. Pasan Tenba Xerpak hitzaldia eskainiko du Donesteben igandean azaroaren 17an. Sarrerak salgai daude herriko zenbait komertzietan. Aste honetarako agenda ikusiko dugu. Asteartean Antsoaingo kultur aroaren baitan indarkeria matxista eta sexuala etxean izeneko hitzaldia egingo dute Lotza kulturgunean. Miren Orozko eskutik elkarteko kideak indarkeria matxista eta sexuala etxean hitzaldia emango du. Publiko zabalari zuzendua dago eta aldibereko itzulpena egongo da euskara ez dakitenentzat. Arratsaldeko 5etan izango da Lotza kulturgunean. Ostegunean Negu Hurbilak filma eta solasaldia egongo da Nafarroako hizkuntza eskolan. Negu Hurbilak filmaren emanaldi eta solasaldia antolatu du Karrikirik Nafarroako hezkuntza eskolako areto nagusian. Mikel Ibarguren eta Ekain Albite zuzendariak eta Ritxi Lizartza ekoizlea arduratuko dira filmaren osteko solasaldiaz. Arratsaldeko 7etan abiatuko da eta gonbidapenak Karrikirin eskuratu daitezke. Ostiralean alde batetik Antsoaingo kultur aroaren baitan Urizpi, Aizpak eta liburu debekatua escape room edo iesgela egingo da Arrobi gaztelekuan. Urizpi, Aizpak eta liburu debekatua escape room edo iesgela antolatu du Antsoaingo udalak. Berdintasunaren aldeko jarduera da eta bertan gazte talde batek probak gainditu beharko ditu. Kodeak eta enigmak destifratu, giltzarrapoak eta maletak ireki, 20. mendearen erdialdeko bizimoduan giroturik dago eta garaiko emakumeen bizitza du ardatz. 12 eta 16 urte bitarteko gazteei zuzenduta dago, doakoa da eta Arrobi gaztelekuan egingo da. Beste alde batetik, ze artista talent showa egingo da Zizur Nagusiko kulturetxean.
Ze artista gazte show talent lehiaketaren 8. edizioa da aurtengoa. Herriko artistak ezaguneko eta hainbat arlotan dituzten trebetasunak artistikoak gozatzeko aukera. Dantza, kantua, imitazioak, umorea eta bar. Arratsaldeko 7etan Zizur Nagusiko kulturetxean. Larunbatean, alde batetik, Biltokiko mus txapelketa egongo da Txantreako Euskaldunon biltokian. Biltokik mus txapelketa antolatu du. Bikoteko 10 euro ordaindu behar dira parte hartzeko. Partidak hasi aurretik musaren hizkeraren ikastaroa antolatu dute, eta ondoren, nahi izanez gero, bazkaltzeko aukera izanen da, 15 eurotan. Beste alde batetik, emozioetan zehar bidaiatzeko kontzertu txundigarria egongo da baluarten ikusgai. Ikuskizun musikal honetan emozioak gure emozioak bereizten, estimatzen eta bideratzen lagunduko digu. Beethoven, Prokofiev, Strauss, Korsakov, Mussorgsky eta Chopinen musikaz lagunduta besteak beste. 7 emozio landuko dituzte emanaldian, umorea, gogoeta eta musika uztartuz. Arratsaldeko 6:30 hasiko da txikiendako emanaldia. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, Mazonek eta bere gobernuak uko egiten diote dimisioa emateari, valentziarrek aldarria egin arren. Danak 222 hildako eragin ditu. Ave Madril-Valentzia ibilbidea ostegunean martxan egotea espero du exekutiboak. Ursareko kalteak 331 milioi eurokoak dira. Ministroen kontseiluak lan ezkutua onartuko du gaurko bilkuran. Argazki nagusian, manifestazioak enpresa batzordeko kideak buru zirela Altsasuko kale nagusiak zeharkatu zituen atzo eguerdian. Titularrean, Susundegirien etorkizuna aldarrikatu du Sakanak. Langileek defendatzen dute enpresak merkatua duela eta estrategikoa dela Eremurako eta Nafarroarako. Hori koloreko berrietan, alde batetik, Lasok Etxeberriarekin neurtu ditu indarrak lauterdiko finalean. Beste alde batetik Maitane Melero 3. geratu zen 1300 nafar izan zituen Behobia batean. Eskuineko berrietan, batetik Nafarroak bide prestakuntza areagotuko du istripuak saihesteko. Bestetik, Lizarraldea enplegua eta biztanleria galtzeko konponbideen bila. Azkenik, Urrutiko hizkuntza eskolak 7.200 ikasle ingururekin hasiko du ikasturtea. Diario de Navarraren titular nagusian, ibilgailu elektrikoen 6 gargailutik bat zerbitzutik kanpo dago Nafarroan. Loturaren moteltasuna edo mantentzelanik eza arrazoien artean. Argazki nagusian, enpresarentzat irtenbide bat eskatzeko Altsasu zeharkatu zuten pertsonen bista. Titularrean, ehunka lagunek etorkizuna eskatzen diote Susundegiri. Eskuineko berrietan, alde batetik, Valentziako Generalitateak ez dut danagatik dimisorik planteatu. Beste alde batetik, Pepe Alvarez UGTko idazkari nagusiaren hitzetan, Volkswageni buruz dugun informazio guztiak nolabaiteko lasaitasuna ematen du. Jarraian, bizilagunen arteko gatazken inguruko 12 ohiko galdera. Goiko berrietan, ezkerrekoan, honelakoak dira Diario de Navarrako elikagaien 6 sariak. Eskuinekoan berriz, Lasok altuna garaitzen du eta Nafarroako finala izango da. Gararen titular nagusian, aberastasunaren banaketak gero eta gehiago ahazten ditu gazteak eta emakumeak. Errenta pertsonalaren bilakaerak arriskutsuak izan daitezkeen inertziak ditu. Lan errentek pisua galtzen dute, banaketan adintarte zaharragoetara leku aldatzen da eta genero arrakala baitikotu egiten da. Argazki nagusian, atzoko Behobia Donostia maratoi erdiko une bat dugu. Titularrean, herri izpiritua berriro garaile Behobia Donostian. 24.000 korrikalari inguruk maratoi erdi ezagunenaz gozatu zuten, eta meritu eta dominez gain besarkadak, irribarreak eta gure eskuk erabakitzeko duen eskubidearen aldeko biserak ere banatu zituzten. Erdiko berrietan, goikoan, Susundegirentzat alternatiba bat eskatu dute, etorkizuna baitu. Behekoan, Mauro Estrialgo ilustratzailearen hitzetan, sareetan Troiekin probatu da malismoa. Goiko berrian, Sol Band musika talde palestinarreko kideak diren Said Fadel, Rahaf Salmali eta Rami Guarasnaren hitzetan, gure bizitza beti izan da zaila, orain inoiz baino okerragoa da.
Eskuineko berrietan, batean, Nerea Gotiren kronika dugu. Euskararen bizi berritzea, Tolosako miraria. Bestean, Errealak Barça gainditzeko balentria lortu du eta Atletikek puntu bat eskuratu du. Euskal Herria irratiaren titular nagusian, kemena da hemen exigitzea zilegi den gutxieneko hori. Osasunak 4-0 galdu zuen Real Madrilen aurka. Larunbat eguerdian Bernabeun jokatutako norgehiagokan. Porrot horren ondotik gorritxoek 5. segitzen dute sailkapenean, Europako Liga jokatzeko postuetan eta txapeldunen ligatik 3 puntura. Eskuineko berrietan, goikoan Angel Erroren hitzetan, itzuli dudan poema bakoitzean, gaztelaniaz eta euskaraz oso gauza ezberdinak kontatu ditut. Angel Erro idazleak itzulpena tradukzion izeneko liburua plazaratu du. Bertan, euskaraz eta gaztelaniaz idatzitako olerkiak biltzen dira. Berak sorturikoak guztiak. Poemak hizkuntza batetik bestera ekartzerakoan formaz eta edukiz zeharo aldatu ditu. Jolas linguistikoa egin nahi izan dut. Hala dio poeta burlatarrak. Metropoli Forala saioan bere poemak entzuteko eta elkarrizketa egiteko aukera izan dugu. Behekoan Iker Mariezkurrenaren hitzetan, Berriozarko gazteak herrian bertan geratzeko baldintzak sortu nahi ditugu. Berriozarko alkate Iker Mariezkurrenak begi honez ikusten du haien herria tentsio handiko etxebizitza gunea izendatu izana. Bere esanetan, herrian ezin dira etxebizitza gehiago egin. Trenbideak eta Aitzaingo kuartelak osotara mugatzen dutelako Berriozarko eremua. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Mikel Bezunarterekin gaude, Iratxe elkartetik datorrena. Kaixo, zer moduz? Ongi, kaixo. Bueno, Iratxe elkarteak 55 urte betetzen ditu aurten, ezta? Eta goazen bizkat hitz egitera sorreraren inguruan. Bueno, Iratxe 1989an sortu zen. Urte haietan, konsumitzaileen elkarte gehien sortu ziren, edo lehenbizikoak estatuan, lehenxeago izan zen koltzaren afera eta gora bera horiek, eta ikusi zen horren beharra, ez da? Konsumitzaileen legea ere orduan txegin zen, 1978an, eta horren eskutik, arren bezala, etorri zen, konsumitzaileen elkarte zenbaiten sorrera. Hemen gizonen emakume talde bat elkartu eta ikusi zuten horren beharra, laguntza eskatu, laguntza ere izan zuten, hortarako, jakina, eta horrexe sortu zen. Helburua betire, konsumitzaileon interesak defendatzea, ez da? Eta zer nolako bilakaera izan du honek 55 urte hauetan? Bueno, bilakaera elkarte bezala, eta bilakaera ere konsumoaren mundua erabat aldatu delako, azken 55 urteotan, karagarri aldatu da. Elkartea sortu zelaik, sozio gutxi batzuk bat ziren, lehenbizik urtetan 20.000 sozio izen arte llegatu zen, eta egun 50.000 sozio inguru daude elkartean. Orduan, ikaragarria handitu da. Lan egiteko modu ere aldatu da. Hasieran, erren nuke ni konsumoaren inguruko galdera txikiak egiten zirela, edo arazo txikiak plantatzen zirela. Hau da, Iratxeren lana eratago zijoan, baina gero denborakin planteatu diren arazok eta kezkak eta egin diren lanak ere erabat aldatu dire. Hasieran dendan erosketatik inguruko galderak izaten ziren, eta egun gero tarte batean ere etxebitzen ingurukoak izan ziren nagusi, eta orain dugu bankuak, aseguruak eta bertze sektore batzutako galdera dire gehien errepikatzen direnak, ez da? Lan egiteko modua ere bai, orduan
laguntzeko modu ere hasieran mugatua zela erran nukenik, eta orain saiatzen gara, arazo bat planteatzen delaik, hasiatik hasi eta bukaera arte eramatea reklamazio hori edo bilatzea konponbide bat. Gero gainera iratxe parte hartzen du edo ordezkatzen ditu kontsumitzaileok eta erabiltzaileok hainbat tokitan, hainbat erakundetan, konseilutan, hainbat administrazio tokitan, eta toki horietara eramaten du kontsumitzaileon ahotsa edo kezka edo Beraz, kontsumoa aldatu joan den heinean, ere elkartearen lan egiteko modua aldatu egin da, ezta? Eta nola eragin dio, adibidez, internetaren sorrerak? Interneten sorrera? Interneten sorrera, dena irauli du. Internetekin batera nik uste dut, kontratazioak egiteko moduak aldatu dire, publizitatea sortzeko moduak aldatu dire, konsuma nolabait ere handitu da horren eskutik, eta gero jakina, orain dendetan egiten zen, orain internetez erosten daunitz, eta internetez erostea baitu bere berezitasunak, ez da? Badaude konsumo legeak propio internet bidez egiten diren erosketak arautzen dituztenak, eta gero internet bera ere arrunbizia da, aldakorra da. Interneten betiko merkataritzan gertatzen ziren aldaketan nahiko geldoak edo nahiko mantsoa ziren, eta horren internetekin dena arrasazkar aldatzen da. Gero ere etorri dira iruzurrak, fraudeak eta lako arrazoak ere bai. Eta bankuk ere hortara ere egokitu dire, orduan hor ere sortu dira harreman berriek eta arrisku berriak ere bai. Orduan erabat aldatu da. Eta ze arrisku aurkitu ditzazkegu adibidez? Nik uste dut internetek azkar erabakiak hartzeko aukera ematen dula, eta informazio modu etengabean jasotzeko bide bat dela. Horrek kontsumitzailean ematen du mugako egoera batera. Batzutan ez zelako kapaza kudeatzeko jasotzen duen informazio guztia, gero erabakiarek ere azkar hartu behar dire batzutan, edo hortara eraman gaituzte jakina. Horrek berez ekartzen duena da kontsumitzaileok batzutan erosten dugula zentzuz, zongi pentsatuta, gero ere interneten saltzen duena hori dena badakit, hori dena baliatzen du baliketa gehien saltzeko. Bilatzen ditu moduak hori arazoi handitzeko edo handitzen dutenak, ez da? Gero ere, internet berez, internetez erosten duna, ez du produktua edo zerbitzua hurbitik ikusten. Orduan, ze espero dugun eta zer jasotzen dugun, horren artean batzutan alde handi xamarra egoten da, horregatik aizuzen badaude legeak kontsumitzaileok babesteko atera direnak, eta gero azkenin interneten urrutian erosten baldin badugu ere, gero arazoak bideratzeko orduan ere zailtasun berriak agertzen dira. Enpresa baldin bada Valentziakoa edo Txinakoa edo Amerikakoa, hor legedi ezberdina dituzte, funtzionatzeko modu ezberdina dituzte, eta urruntasun horrek batzutan edo hori baliatzen dute enpresek gero behar bezala ez erantzuteko arazoak edo gauza gertatzen direlarik. Gero jakina epaitegitan kompetentzia, epaitegitako kompetentzia, eta hori dena tabidan dago. Hori dena, eta gero horrekin batera iruzurrak erraten nuen bezala. Interneta modu ezin hobea, iruzurrak egiteko, saltzaile eta erosleen arteko harremanik ez dagoelako,
eta edozein agertzen alda, saltzaile bezala, saltzaile txintxo bezala, eta hori atakak larrian uzten du batzutan jendea, bai. Eta egun, iruzur honiz gertatzen dira internetez, gero internetere, gero, bakizu, interneten erosten baldin badugu, gure datu personalak ere erabiltzen ditugula, edo sarera botatzen ditugula, eta gero zenbaitek datuiek erabiltzen dituzten guri diruak entzeko, edo, bueno, da berez, da arazo sortzaile handi bat, gero bere abantaiak ere izagitu du gabe, baina internetan bidez, edo internetez erosketan bidez, edo modu horren ondorioz, arazo berriak hartu dira bai. Eta arrisku hauei nola egiten diezue aurre elkartetik? Bueno, gu arazo guziek, erran behar nuen, berdin hartzen ditugula, ez da berdin, hau da, gure funtzionatzeko modua gehien bada, beti ere, erreklamazioak ezkai daukionez, beti etortzen da jendea, planteatzen du arazo bat, eta arazoa plantatuta gu, arazoi edo konponbide bat bidatzen saiatzen gara. Arazoa zein den horren arabera, konponbide izanen da bata edo bertzea. Arazo batzuak ez dute konponbideik, eta gehienak nolala, plantatzea aldira. Ez da gauza bera, bankuen inguruko reklamazioa baldin bada, segun ingurukoa, edo baldin bada komertzioen ingurukoa, baldin bada, komertzioa aipatu dut, komertzioan ez da gauza bera kontratua betetzen ingurukoa, edo baldin bada garantien ingurukoa, baldin bada, horren arabera, hortako badugu konsumitzaileen legea nagusiki, baina baitugu legea unitz, konsumitzaileen eskubideak edo babesten dituztenak, eta gu lege horiek ongi interpretatzen eta ongi erabiltzen jakin behar dugu, jendai lagundu ahal izateko. Gu gero, orden erran bezala, arazoa plantatuta, gu erreklamazioak plantatzen ditugu, bilatzen dugu beti, honeko, konponbide bat lortzen, eta batzutan lortzen da, bertze batzutan ez bada lortzen, batzutan jotzen dugu gorago, alegia, batzutan administrazio berak mekanismoak baditu erreklamazioik bideratzeko, izan Junta Arbitral de Konsumo edo tokian tokiko administrazioen departamentuek, eta bertze batzutan zuzenean jo behar dugu epaitegitara, eta hor demandak aurkeztu, eta demandan bitartez arazoa konpontzen saiatu ez da. Eta zu adibidez noizik zaude elkarte honetan? Ni denbora gehien daramanetako bat naiz ni baitut elkartean 28 urte inguru. Elkartea txikia zen hasieran, ni hasi nintzelarik bazen 4 langile aski, eta egun bagara iaia 20 langile, orduan iratxe bera konsumo aldatu da, baina iratxe elkarte bezala izugarri aldatu da. Eta zergatik erabaki zenuen sartzea honetan? Bueno, ni lanean bertze zeatan lanean hasi berrian nintzen, eta aukera hau sortu zen. Ni nire kasuan enpresa iragarki baten bitartez ezagutu nuen, eta erabakiak hartzeko momentua zen, eta nik hau frogatzea erabaki nuen. Eta, gero hasten zalarik, ikasi, eta gero dakizuna praktikan jarri, eta gaur arte. Ondo atera zen, ez? Eta elkartetik hainbat tailer ere prestatu dituzu, ez da? Zertan datza tailer hauek? Bai, arazoak bidatzea ez ezik, iratxe, hainbat alorretan lan egiten du, erran dugu, konsumitzaileak ordezkatzen dituela hainbat ogitan, iratxek formakuntzari eta informazioa bere biziko garrantzia ematen dio.
Horregatik, zuei eta zuei bezala ere, bertze komunikabidea hilegatzen zaizkie gure prensa oharrak, konsumoan inguruko intereseko berriek eta halako. Hor kokatuko nukenik, aipatu duzun hori. Gu aspaldi hasi ginen, antzerkiak, hortako kontatatu ginen jendea, konsumoan inguruko gaiak antzerkian bitartez aurrei edo gaztei edo zaharrei eta hurbiltzeko gai horiek eta horrela pentsatu ginen modu atsegina izanen zela, eskoletan konsumoan inguruko mezuak eta zabaltzeko modu egokia zela eta tira. Eta prestatu genituen bat antzerki lan eta guk horiek eskaintzen ditugu eta inon nahi baldin badute, gu pres. Antzerkiak ikastaroak ere egiten ditugu anta hemen, ikastaroak egin ditugu eskoletatik kanpo eta eskoletatan ere bai. Beti egokitu eta zuzendua jende multzo ezberdinei eskoletan aurrei eta eskolatik kanpo aita amai edo helduei oroar. Eta hor gaiak kolore guztietakoa normalan saiatzen gara hartzen edo gure konsumoan edo gure erreklamazio kopuruan pisu gehien duten gaiak bilatzen ditugu. Egun, hasieran baldin bazen, dola 40 urte, 45 urte, erreklamazio gehiena baldin baziren denda edo erosketa txikien ingurukoak, eta bertze garai batean baldin bazen etxe bitzan ingurukoak gehienak, egun sektor energetikoa edo energian ingurukoak, gaza, indarra eta halako, eta telefonia eta bankuen ingurukoak izaten dire. Honako orain, prestatuko baginu zerbait, edo prestatzen baldin badugu zerbait, beti hartuko genituzke gai horiek, pisu handina dutenak, eta bilatu modua jendai erakusteko nola funtzionatzen duten sektore horiek, ze arazo dauden, ze arrisku dauden, eta gu konsumitzaile bezala zer egiten aldugun arazoak ez izateko. Atzendu gabe, konsumitzaile elkarte baten helburua ez dela bakarra arazo partikularrak bideratzea. Konsumitzaile elkarte baten helburutako bada, ez bada helburu nagusietako bat, da gizarte bezala ditugun erronka horiei aurre egiten laguntzea, ez da? Hau da, bidezko konsumoa edo gehiagizko konsumoa, halako gai potolok eta lantzea ere tokatzen zaigu. Eta iruditzen zaigu gainera bezik importantea dela. Eta bertzelakoak ere, osasunan ingurukoak, gure osasun sistema batzutan bere faiok eta baditu, gure konsumitzaile edo erabiltzaile bezala gure kezkak eta gure arazo baditugu, eta gure iritziak eta gure kezkak, gure aportazioak edo, ara eramaten importantea da. Eta zein izaten da hauen balorazio orokorra, bereziki eskoletan ematen dituzuenak? Gure aldetik alduguna egiten dugu, baina beti ere, kontuan hartu behar dugu, guk eragiten aldugula neurri txiki batean, edo hau da, arazo batzuei aurre egiteko segurazki ere, alde gehiagotatik ere lan egin beharko zen, nahi badugu zerbait aldatu edo nahi badugu zerbait hobetu, ez da.
Eta 45 urte hauek ospatzeko, edo honen aitzakiarekin hainbat hitzaldi prestatu dituzue, azaroan zehar, ezta? Eta zein da pixkat daukagun programazioa? Bueno, normalan egiten dugun hortatik, haunitz, urrundu gabe, azkenen hori baita gure lana, Iratxek induena da antolatu hitzaldi berezi batzuk, 45. urte hurrena ospatzeko. Horietako bada testamendu edo oinordetzaren ingurukoa. Bertze bada naski autoen kartelai buruzkoa. Autoen kartela, gure entzulek gehienek entzun izanen dute, gu komunikabideetan behin baino gehietan nahi patu dugulako, baina duela zenbait urte auto egilek edo auto fabrikanteak adostu zuten prezio igoera bat, eta horrek handik etorri zen salaketa bat, eta orain hortik ere etorri dire demanda batzuk. Konsumitzaile zenbaitek reklamatute diru bat, haizu zen, garai hartan, gehiegi ordaindu zutelako. Horri buruzko hitzaldi bat ere antolatu dugu, eta gero ikusita internetek gero eta pisu handiago dula gure gizartean, eta gero eta arazo gehiago dugula internetei lotuta daudenak, internet bidez egiten diren erosketen inguruko hitzaldi bat ere antolatu dugu. 3 horiek. Eta bertzela ere, berriz ere, argitaratu ditugu bideo batzuk, lehenagotik prest zeudenak, baina egokitu direnak eta prestatu direnak ez zuzen, eta konsumitzaileen web horrian zintzili daudena, nahi duna ikusteko. Hainbat gai eta jorratzen dire. Nahi baduzu, patuko dugu konsumitzaileon web horria dela, konsumidoresirache.com/bideos, eta hor agertzen dire bideoiek. Web horrian ere, horrekin batera ere, konsumoan inguruko informazioa agertzen da beti. Eta hitzaldi hauek noiz izango dira, non? Nahi baduzu organizatu zehar matz, baina azaroaren 28an izan dugu autoen kartelai buruzkoa, Iruñeko 3 hotelean, atxaldeko debintzeko 7etan. Internetei buruzkoa izanen da azaroaren 26an, horrengo gunean, 7etan ere, Iunabarren, eta toki berean, Tarraiesan. Eta bertzeat, testamentuan ingurukoa, hori izanen da, 27an, 7etan, eta Tarraiesan ere bai. Hor, izaldi ezberdinak izanen ditugu, lehenbizikoa eta kartelei buruz, gurekin lan egiten duen despatxuko abokatu batek parte hartuko du hitzaldian, eta azalduko du bizket kontuan nola dagon. Erentziei buruzkoa, edo internetei buruzkoa, interneteko delituak eta ikartzen duen Brigadako buru batek emanen du, eta azkenik testamentoen ingurukoa Alfredo Aldabaioldi, eta hau da notarioen elkarguko dekano, eta berak emanen du. Hitzaldi hauek jakina irekiak izanen dira, eta nahi duna joaten aldaba entzutera. Eta izena eman behar da horretik edo? Ez da behar. Eta, nola ikusten duzu orokorrean Nafarroako kontsumitzaileen jakintasuna? Estadistika edo datuak hartuta, beti, indiren inkestan arabera, Nafarroako kontsumitzaileen elkarte da,
estatuan ez gehien ezagutzen dena, gehien erabiltzen dena, hau da, Iratxe baitu 45 urte, eta bueno, beti izan du presentzia komunikabideetan eta hainbat tokitan. Gero Iratxek baitu bere bulego propioak 4, baina gero hitzarmenak egin ditu hainbat udalekin, eta hitzarmen horien bitartez ere herritara jotzen dugu. Hau da, nahiko elkarte ezaguna da. Bertze elkartekin aldatuta, gehien ezagutzen dena. Gehien erabiltzen dena ere bai, gehien erabiltzen duna. Orduan, alde hortatik, ongi. Baina, konsumitzaileon ezagutzai buruz galdetzen baldin badiazu, bueno, nik uste dut, honitz hobetu beharra dagoela. Ari gara ikasten, nik imaginatzen dut orain nola erosten ginen lehen, baina gu ere egokitu behar dugu hortara. Hau da, aldaketak arrasazkar gertatzen dira. Batzutan, adindun batek honitzetan erraten duena da, haizu zen, baina nola pentsatu behar nuenik, hau, gertatzen altzela, ez da? Nola pentsatuko nekenik, beraiek funtzionatzen dute, edo beraiek ikasi dute konsumitzen eta ikasi dute bizitzen bertzen modu batera. Eta orain batzutan topo egiten dute modu berriekin eta beraientako arrazaila da aldaketa hori egitea. Gazteok, edo gazteago garenok, ezagutu dugu hori, baina ikusi ditugu, ezagutu ditugu aldaketak. Eta ez badugu gure burua, ez badugu ikasten, eta ez bada egokitzen hortara, gure arazoak izan ditugu. Orduan, etengabeko prozesu bada. Azkenean, beti badira gauza berriak. Duela gutxi, kredito txartelak inork ez zituen erabiltzen, eta orain ordainketa gehienak kredito txartelakin egiten dira. Leheno, inor gutxi ez zuen internetez erosten, eta orain erosketa gehienak internetez egiten dira. Lehen inor gutxi ez zuen mugikorrik, eta orain deno badugu mugikorra. Gauz berriak, arazo berriak. Hori hola da. Orduan, ez gara erabala seitzen al, beti ikasi behar dugu, eta beti, behin presegon ikasteko eta jakiteko zer dagoen, zer ez dagoen, eta gero ere, atzen gabe, konsuma hori arazo txiki hori, baina gehiago dela. Ze konsumoen inguruan, ingurumen ikuspuntu batetik begiratuta ere, badaude bertze arazoak, edo etxe bizitza eta etxe bizitzarik ez dutenak, eta badaude bertze arazo batzuk ere. Eta arazo potoloiei aurre egiteko konsumitzailean informazioa behar du. Argi dago egokitu behar garela, garai berrietara, ez? Eta nola ikusten duzu elkartearen etorkizuna? Bueno, ni inozo aspaldi pentsatzen nuen, gauza zenbait zuzentzen baldin baziren, gure lanak ituko zela, baina gure lana ahonditzen eta inditzen doa urtetik urtera, eta gauzak ez dire zuzentzen, edo gauza batzuk zuzentzen dire, baina arazo berri batzuk agertzen dire, eta orduan gure beharra hor dago, edo gure kezkak hor daude, eta hori bideratzeko modu bat da, konsumitzaile elkarteak eskaintzen duena, ez da. Bertzalde batetik, Iratxe hasieran hasi zen bolondrez batzukin lanean, eta horrein badu laguntalde handi xamarra, ongi prestatua, lizentziatua denak, eta lan egiteko gogoz, eta prestatu denak, ez da. Bueno, Mikel, ja bukatzeko, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, edo zerbait ahaztu zaigun? Bueno, nik uste importanteena harrena dagoela,
gero jo beharko ginuke zehatzera edo zehatzago den hortara, gauza, beti hemen badaude gauza honitz aipatzen direnak, ez da? Baina, 45 urte horrena dela eta ari garen honetan, nik uste dut nahikoa dela bai. Bueno, Mikel, mila esker gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik, eta zorionak 45 urte hauetan elkarte moduan egin duzuen lanagatik, eta ea zer moduz joaten diren dituzuen hitzaldiak. Eta esker mila zuei, guk hasiatik ikusi ginen, komunikabideen laguntzare behar ginula, egizuen gure mezu hauek guziek jendeengana helarazteko, ez da? Eta hori saiatu gara, elkarrekin lan egin dugu denbora luzez, eta horregatik gaude gaur hemen. Bueno, mila esker eta ondo segi. Aio. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, astelena, udazken giro freskoak jarraipena izango du. Temperatura maksimoak beste pixkabet jeitsiko dira eta 13–17 gradu artekoak izango dira. Ipar partean beho-hodeiek zerua estalitko dute eta euria egingo du. Bizkaian eta Araba iparraldean zaparradak sarriago bota ditzake, batez ere goizean. Hegoaldean hodeitza ez da hain trinkoa izango, giroa argiagoa izango da eta baliteke ateri eustea. Ipar ekialdeko haizea ibiliko da, kostaldean eta mendi inguruetan zakar. Asteartean antzera jarraituko dugu eta temperatura are gehiago jeitsiko da. Giroa makurra izango da eta euria egingo du. Kantauri isurialdean zaparradak sarriago botako ditu, batez ere arratsaldetik aurrera. Arratsaldean eta gauean zaparradak mardulagoak eta trumoitsuagoak izan daitezke, txingorra egitea ere baliteke, eta egunaren amaieran elur kota 1500 metrotik behera jeits daiteke. Hegoaldean euria eskasagoa izango da. Ipar ekialdeko haizea nagusituko da eta kostaldean zakar ibiliko da. Temperatura maksimoak 10 eta 15 gradu artekoak izango dira. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala orain Maiterekin gaude, Goizargi elkartetik datorrena. Kaixo, zer moduz? Kaixo, egunon. Bueno, Goizargi elkartetik rekordarte ziklo kulturala antolatu duzu, ezta? Horrekin sartu baino lehen, guazen pixkat elkartearen inguruan hitz egitera. Zertan datza Goizargi elkartea? Bale, Goizargi elkartea, 2002 urtean sortu zen, edo, eraiki zen dolu prozesuan laguntzeko elkartea da. Diru irabazi asmorik gabeko elkartea da, eta bi helburu garrantzitsuekin sortu zen. Lehenengo helburua izango litzateke heriotzagatik pertsona bat galdu duten pertsonei dolu prozesuan laguntzeko laguntza terapeutikoa ematea. Hortarako 7 terapeutako taldea dugu, eta bai banakako eta bai taldekako saioekin laguntza hori eskaintzen dugu. Eta bigarren helburua izango litzateke, agian, rekordartek ziklo honetan egingo duguna, ez? Sentsibilizazioa egitea, gizarteari esatea dolua eta heriotza existitzen dela, eta, gure ustez gizartean tabuizatuta dagoen gai bat da, eta, gai horri espazio ematea garrantzitsua iruditzen zaigu. Orduan, bi helburu garrantzitsu horrekin jaio zen elkarte hau. Eta zein izan da honen ibilbidea? Bale, 2002 urtean jaio zen, eta gure oraingo zuzendariak Raquel Mateok bere familiarekin eta bere lagunekin galera bat izan zuten, eta ohartu ziren momentu hortan Nafarroan etzegula deus, honi espazioa eman izateko, momentu hortan eraiki zuten, eta 22 urte daramatza poliki-poliki ibilbide hau egiten. Eta zer aldatu da, zer ez, nola da zuen lan egiteko modua? Poliki-poliki ez. Hasi zen dena nahiko motel, dena sentsibilizazio eta voluntariotza lanean, eta gero poliki profesionalizatu egin da, ez? Horregatik
Gero eta talde handiagoa gara, 7 pertsona gara orain laguntza psikologikoa ematen, eta gero ere sentsibilizazio lanean jarraitzen dugu, ez? Baina iruditzen zaigu lana ere motela dena. Ze gizartean oraindik, pausoak falta dira, ez? Heriotzari buruz hitz egin ahal izateko eta minari espazioa eman ahal izateko. Dolua azari gara, baina nola definitzen duzu elkartetik zer den dolua? Dolua, pixkat motzean esan da, aldaketa baten ondoren eta aldaketa hori ez du zertan heriotza izan behar, beste aldaketa mota asko daude, baina galera horren aurrean egiten dugun egokitzapen prozesua da. Iruditzen zaigu prozesua modu aktiboan egiten dugula, eta horregatik horrela ulertzen dugu, ez? Bide batean edo prozesu batean non mugimendua ematen den, eta guk ere zerbait egin dezakegun gure dolu prozesurako. Eta dolua bizitzeko hainbat modu daudela, uste duzu? Bai, beti esaten dugu, igual gure artean, ez? Dolu bakoitza bakarra dela, bakoitzak bere modua duela, ez? Askotan esan digute, edo uste dugu gizarteak esaten duela nolakoa izan behar duen dolu prozesua, ez? Beti modu batean, eta hori ere mito hori kendu nahi dugu, ez? Dolu prozesua bakarra da, bakoitzak bere erara egiten du, eta bakoitzak bere tresnak edo bere modua du hau egiteko. Eta modu ezberdin egon arren, ezakit prozesu bat jarraitzen du beti? Edo fase batzuk daude ez? Bai, nik uste gizartean askotan faseen modelo hori ikusi dugula, ez? Baina guk pixkat desberdin ikusten dugu, gure modela, edo guk lau zereginen modeloa erabiltzen dugu, lau zereginak, ez? Horrek esan nahi du prozesua zerbait aktiboa dela, zeregin hitzak etxeko lan bat edo lan bat bezala ikusten dugu, orduan, lehenengo lana izango litzateke heriotzaren onarpena, heriotza integratzea, bigarrena izango litzateke lan emozionala, ez? Kontuan, edo, ordenatzea eta identifikatzea ze emozio ditugun, hirugarrena izango litzateke egunerokotasun hortara egokitzea, ez egokitzapen hori egitea pertsona edo galdu dugun pertsona hori gabe, eta azkenekoa, bizitzen jarraitzea, ez? Jada prozesu hori eginda, hortan jarraitzea eta oroitzapena pixka transformatzea. Eta gutxi gora bera prozesu honek zenbat irauten du? Nik uste hori badela beti egiten dugun galdera, ez? Askotan entzun izan ditugu hainbat esaldi, ez? Igual hau urtebeteko gauza dela, guri iruditzen zaigu honek ez duela iraupen finkorik, ez? Azkenean urteak edo hilabeteak edo izan daitezke, argi dagoena da bakoitzak prozesu bat behar duela eta bakoitzak dituen denborak ere errespetatu behar ditugula. Beraz, ezin dizut esan iraupen finkorik duenik. Nik uste hor egunerokotasunean jarraitu behar dugula pertsona, ez? Eta hori ere lagundu. Eta gertatu izan zaizue pertsonen bat prozesu hori izatea bukatzea edo? Gerta daiteke agian, ez? Nik uste dolu prozesua bakoitzaena da, azkenean ez da bakarrik bakoitzak dituen tresnak edo bakoitzak duen nortasuna, baizik eta zein izan den kasua, ez? Orduan, bakoitza ere kasu oso pertsonala da, eta izan daiteke bakoitzak ere prozesu luzeagoa edo, ez dakit bizitza osokoa behar den, baina argi dago bilakaera hori ikustea garrantzitsua izango litzatekeela, ez? Eta gu ere saiatzen gara gure elkartera datozen pertsonei prozesu hori izan dezaten, ez? Mugimendua ikustea. Eta nola egokitzen zarete pertsona bakoitzaren dolua bizitzeko moduari? Etortzen dienean, ez? Edo, Goizargi elkartera pertsonak dei bat egiten dute eta normalean gure koordinatzailearekin elkargune bat dute, dohaineko elkargune bat, eta han hitz egiten da pixkat prezioa gure lan egiteko moduari buruz, ez? Eta pertsonak nahi baldin badu laguntza psikologikoa jaso, jada gure taldeko batekin egoten da, eta hor ere balorazio bat egiten da gure partetik, ez? Agian lehenengo saioetan balorazio bat egiten dugu, eta erabakitzen dugu zeintzuk diren pertsona horrek dituen beharrak, ez? Orduan, hortik saiatzen gara lan bat egiten. Eta lan hori edo, ezakit bakarka egiten da, pertsonarekin edo taldeka?
Normalean bakarka hasten gara eta balorazioa bakarka egiten da, baina gure goizargin ere taldeak ditugu, ez? Orduan dolu prozesuan dauden pertsona batzuk elkartu egiten ditugu, edo elkartu egiten gara haiekin talde batean, eta taldekako lana ere egiten da, ez? Iruditzen zaigu dolu prozesua, ez? Edo heriotza gizartean lehen esan dudan bezala, agian ez dela hitz egiten den zerbait, orduan beti esaten dute, ez, taldeetan agian haien hizkuntza propioa hitz egiten dutela. Orduan, oso aberasgarria egiten zaie dolu prozesuan dauden pertsonei, orduan, haiek ere egiten ditugu. Eta garrantzitsua iruditzen zaizue doluaren normalizazioa? Gure ustez, bada oso klabea, ez, oraintxe bertan. Nik uste, eta gero eta hobekigoa, ez, Baina egia da, oraindik oso tabuizatuta dagoen gaia dela, ez? Heriotza ez dugu ikusi nahi, gainera ikusten duguna beti telebistan izaten da, edo oso modu hotzean, ez? Edo oso urrun. Orduan, gu iruditzen zaigu ikuspegi honek edo begiratzeko dugun modu honek ez duela asko laguntzen, ez? Dolu prozesuan, gainera batzutan ere kalte egiten dula. Segun eta zen motatako komentarioek edo elkarrizketek ere mina egiten dute, ez? Orduan, normalizazioa supergarrantzitsua iruditzen zaigu. Eta, hortarako ere gure bigarren helburua, ez? Izango litzatekeela, sentsibilizazio hori egin eta gizartera atera, ez? Edo kalera pixkat atera eta honi buruz hitz egin. Eta gero, doluaren prozesuan, normalizazio hori eman daiteke fase guztietan, edo bukaerako zerbait izan behar da? Nik uste eginkizun guztietan egin dezakegula normalizazioa hau, ez? Azkenean, dolua edo heriotza gure kasuan onartzean ere hori garrantzitsua da, espazioa ematea eta normalizatzea, ez? Azkenean prozesu hori behar dela eta pertsonek ere ez dutela presarik, ez dutela urte batean egin behar. Nik uste hainbat mito daudela eta horiek ere kentzea eta normalizatzea bakoitzakoa duela bere prozesua garrantzitsua da. Eta prozesua noiz bukatzen den, nork erabakitzen du, pertsonek erabakitzen dute ondo nago, edo prozesua bukatu dut, edo zuek ematen diezue, alta edo... Nik uste bien arteko lana dela, azkenean guk beti esaten dugu, agian euskeraz ere laguntza hitza erabiltzen dugu, baina gazteleraz agian akonpainamendu hitza erabiltzen da. Orduan, beti bien arteko eta guk lagundu edo akonpainatzen dugu pertsona hori behar duen momentuan, ez? Azkenean, nik uste aldaketa edo prozesua igual beste modu batera dago oroitzapen hori transformatu egiten dugunean, ez? Baina beti esaten dugu edo, hau da erabiltzen dugun agian metafora, bada heriotzak eragiten duela zauri bat, ez? Eta zauria, sendatu dezakegula, baina marka beti gehatzen dela gure baitan, ez? Orduan, horrekin ere hori izaten ikasi behar dugu, eta horrekin ere ibili eta bizi. Eta, urriaren 30-tik aurrera, abenduak bat arte, ez da? Abenduak bat arte, hori da. Rekordarte ziklo kulturala ospatuko duzue, eta zertan datza hau? Hori da. Erabaki dugu eta pixka dolu prozesuak laguntzen ditugunez, ez? Eta iruditzen zaigu honek ere inpaktu emozional potentea eragiten duela. Eta, bigarren zer egin hortan, edo, orokorrean, beti esaten dugu adierazpen emozionala garrantzitsua dela, ez? Eta, artea iruditzen zaigu badela bide oso potente bat, non gauza asko adierazi alditzak egun eta bakoitzak ere nahi duen moduan, ez? Orduan, erabaki dugu pixkat bi kontzeptu hauek, bai dolua eta bai artea elkartzea eta kalera ateratzea, ez? Orduan, hemen Iruñako Zibibox Kondestablen erabaki dugu jartzea esposizio irankor bat. Eta hor, modu iraunkorrean abenduak bat arte, esan duzun bezala, 72 kilo badela Oskar Alonso eta Jon Anaizaren obrak egonen dira Goiko Solairuan. Eta Goiko Solairuan badaude esku hutsik elkarteak gidatutako eta Nerea Garaizarrek egindako argazkien esposizioa. Orduan horiek modu iraunkorrean daude. Eta gero ere, aktibitate batzuk jarri ditugu, ez, edo egin ditugu ere. Eta hauek daude zentratuta musikan, antzerkian, zineman, poesian, eta modu puntualean egin ditugu, ez.
Eta zein da pixkat programazioa? Hori da, modu erankorran daude esposizioak, orduan pertsonak nahi baldin badute sartu daitezke eta ikusi dezakete. Eta, bueno, gehatzen diren gauzak, badira gaur azaroak 11 eta azaroaren 25ean bisita, akonpainatutako bisitak daude, eta hor, bueno, azalpen batzun bidez, eta, bueno, pixkat gure azalpenekin esposizio horien aurrean bisita gidatu egiten dugu. Eta gero ostiralean nik uste dut badela 15, hori egiten dugu, bueno, hainbat musikarik ekarri dituzte haiek egindako obrak, eta denak badute zer ikusia dolu prozesuarekin. Orduan, bueno, entzuteko espazioa jarriko dugu, eta gero izanen dugu azalpenak edo dokumentarioak egiteko unetxo bat. Dena doainik da, eta, bueno, apuntatzeko Kondestableko web orrian izen ematea egin behar da, baina dena doainik. Eta ere abenduaren 18ean badugu hitzaldi bat, eta hemen hitz egingo dugu dolu prozesuari buruz, eta, bueno, gabonetan gertatzen den egoerari buruz, ez, edo emozioei buruz. Eta nori bideratua dago ziklo kultural hau edo nori? Edo nori, interesa duen edo nori, gure helburua izango litzateke mundu guztiari ailegatzea, ez, eta ez bakarrik helduei, baizik eta, bueno, umeei ere bai, ez, egin genuen antzerki bat, eta, bueno, 6 urtetik aurrerako umeei ere bideratuta zegoen. Bueno, nik uste umeak ere badiela honetan ahaztuak dauden pertsonak, orokorrean tabu handia dago, baina umeekin askoz gehiago, orduan, bueno, espazio ematea eta heriotzari buruz haiekin ere hitz egitea garrantzitsua da, orduan, haiei ere iristen baldin bazaie, primeran. Osea, normalean, ez zaie informazioa ez zaie ematen, ez? Hori da. Nik uste haien aurrean ez dugula hitz egiten, saiatzen gara dena pixkat ezkutatzen, ez hitz egiten, beste modu batez adierazten, agian heriotzitza ez dugu erabiltzen, orduan, bueno, gure iritziz, heriotzari buruz hitz egin behar zaie, jakin behar dute, bizitzaren parte da, eta heriotza ditzen da, ez? Orduan, bueno, haiekin ere espazioa izatea garrantzitsua da. Eta zergatik uste duzu gertatzen dela hau? Ze galdera zaila, ez dakit, nik uste orokorrean heriotza beldura ematen digun zerbait, edo, bueno, bai, errespetu handiz ikusten dugu, ez dakigulako askotan zer suposatuko digun, nolakoa izango den bizitza edo, bueno, heriotzaren ondoren zer dago, orduan, hor ere gauza asko mugitu egiten dira, eta mina sortzen duen zerbait da, ez? Orduan, bueno, nik uste ere protekzio hori eman nahian, heriotza saiatzen gara, ez? Eta, bueno, haiei minez ematen, baina gu beti esaten dugu, ez? Azkenean, heriotz bat bizitzen duten umeek ere, mina ere ja badute. Orduan egin behar dugun lana agian bada min hori laguntzea, ez? Edo espazioa ematea, ez justo kontrakoa, ez? Kentzea, baizik eta espazioa ematea, eta, bueno, espazio izan dezaten horri buruz hitz egin ahal izateko. Eta, bueno, ziklo kulturalera bueltatuta, hau ospatzen den lehenengo aldia da? Bai, egiten dugun lehenengo aldia da. Bueno, hainbat gauza egin izan ditugu orain arte, eta saiatu gara, bueno, tabernetan, kafe batzuk egiten, hitzaldiak egiten ditugu normalean, eta saiatzen gara urtean behin baino gehiagotan kalera ateratzen, eta hitzaldiak edo espazioa ematen, ez? Baina hau, lehenengo aldia da, egiten dugun agian moduan handian, ez? Eta, bueno, hainbat gauza egiten ditugu, eta denbora nahiko luzean zehar egongo da, urriaren 30etik abenduaren 1 arte, ez? Orduan, bai, animatzen zaituztet. Eta momentuz zein da balorazioa? Momentuz oso ongi, nik uste jendea etortzen ari dela, eta gutxienez naiz da ekintza puntualetara ez etorri, bakarrik esposiziora joateakin eta ikusteakin egiten ari garen gauzak eta dauden obrak oso garrantzitsua da, ez? Nik uste, eta, bueno, artistei proposatu genizkien dolu prozesuaren hainbat kontzeptu eta horien inguruan egin dituzte obrak, ez? Orduan, bueno, nik uste oso potentea dela ikusteko eta kontzientzia hartzeko ze gertatzen den honetan. Eta beste urtetan egiten jarraitzeko, intentzioa daukazue? Hala izango bagenu, bai. Bai, ez dakit agian beste gai batzukin, edo, bueno, argi dagona da, eta, bueno,
nik uste heriotzari buruz hitz egitea garrantzitsua dela eta gero eta gehiago hau promobitzea eta azkenean, honi espazio ematen baldin diogu, azkenean osasunari espazioa ere ematea da. Orduan, gu ere beti saiatuko gara, ez? Eta argi dugu gure helburutako hori hori ere espazioa ematea garrantzitsua dela. Ez bakarrik akonpainamendu psikologikoari, baizik eta beste hankatxoari ere espazioa ematea. Orduan, jarraituko dugu. Ez dakit modu berdina, baino jarraituko dugu. Aurtengo edizioaz, oraindik egunak geratzen dira, eta zer da espero duzuena egun hauetaz? Espero duguna bada jendeak ikustea eta jendeak parte hartzea, ez? Gero eta pertsona gehiagok tresnak izatea heriotzaen aurrean akonpainamendu bat edo bizitzeko momentuan hori da tresnak izateko, ez? Eta gero eta espazio handiago ematen baldin badiogu eta gehiagotan hitz egiten baldin badugu honi buruz, gure ustez, dolu prozesuak ere beste modu batez egingo ditugu, ez? Ez bakarrik laguntza psikologiko batekin edo patologizatuz, baizik eta gure helburua bada esatea dolu prozesua zerbait normala eta naturala dela, ez? Orduan, gero eta hau normalizatuago ikusten baldin badugu, dolu prozesuak ere, espero dugu, gero eta modu funtzionalagoan ere egingo ditugula. Maite, bukatzeko, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, edo zerbait ahaztu zaigun? Nik uste dena ongi, ez? Garrantzitsuna hori, ona etortzea eta aukera ematea oso garrantzitsua da, eskerrak ematen dizkizuet, batzutan kostatu egin zaigu, ez? Eta poliki joan zerbait da, baina, gero eta interesa handiago dago eta jendeak badu, ez? Interesa honi buruz ikasiala izateko eta espazio emateko, orduan, mila esker, ze hau ere garrantzitsua da, helburu hortako. Maite, mila esker zuri, gurekin hitz egiteko tartetxo bat eratzeagatik, eta zuen elkarteko lana gurekin partekatzeagatik, eta ea zer moduz bukatzen duzuen kultur zikloa. Mila esker, mila esker. Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Ondo segi, agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.